final aurrekoaren irabazlea 710 punturekin Sustrai Colina Acorda Rementeria. Sustrai, zorionak. Eskerrik asko. Zemo zaude? Ongi, Euskal Herriko semifinal bat ez egunero irabazten eta holako plaza batean ez egunero kantatzen eta gero, ba, bueno, nire lanarekin, ba, koskak koska, oroar, iruditzen zait, ba, txakelketako lehen saio baterako firmatzeko moduko lan bat. Ez baratzez argi. Sustrai Kolinak irabazi du Irungo kanporaketa 710 puntu eskuratuta. Sustraik saioa irabazita Baionan kantatzeko txartela eskuratu du. Hiru final aurreko jokatuta, Alaia Martin, Oiane Guaran eta Sustrai Kolina dira bigarren itzulira zuzenean sailkatuko direnak. Gainontzeko bertsolariek Durangoko kanporaketako puntuazioaren zain egon beharko dute. Gogoan dut bost edo sei urte neuzkala, fiko ban polizien garita zetzala, tautoa etxolara gerturatu ala, isiltzen ginelata, giratu diala. Gaur isiltzen zen aurrak kantatu dezala. Lapurdi eta Gipuzkoaren artean muga egiten duen hiria da Irun. Bidasoa ibaiko urek badakite zerbait horretaz, eta baita gure gaurko gonbidatuak ere. Gari Garaialde argazkilaria da, fotokazetaria. Txapelketa nagusia eta bizitza kameraren zulotxotik ikusten ditu. Gaur gutxitan bezala topatu dugu Irungo Moskun, eskuetan argazki kamerari gabe. Garizuk, nola definituko zenuke argazkilaritza? Bueno, iztu eta argazkilaritza dela, argiaren bidez eta tramankulu baten bidez irudiak egitea edo irudiak jasotzea da argazkilaritza berez. Zu berez, fotokazetaria zara, bai, kontatzen dituzu, errelatoak bai. Argazkien bidez, baina ba, nola da hori? Hori da, bai, gauza da, argazkia edo argazkiak atetzea dela ekintza hori bakarri, baina gora argazkiak izan ditzazke funtzio pila bat. Eta netzako funtzio beresi bat da, eta nahiko funtzio espezifikoa da fotokazetaria. Eta fotokazetaria bat zer den, azkenean, munduaren berri edo inguruan gertatzen denaren berri, argazkiak erabiliz kontatzen duen pertsona badak. Bazuk, kalean egingo duzu lana, pentsatzen ez, baina gero argazki horiek tratatu, editatu eta etxean egiten duzu? Bai, etxean badutako, ez dakit, bulego txo edo lan leku txiki bat, bertan dakat ordenagailua eta bertan egiten dut lana. Ba, erakutsiko dugu. Noski. Gaurko programan Irungo bertso saioko bertsoak entzungo ditugu. Gozatu Fikoban bizitutako giro ederraz. An eta Jone kale garbitzaileak zarete. Zuen lan txanda bukatu eta etxera zoaztela, goizean garbitutako eremua berriz ere zikinkeriaz beteta ikusi duzue. Guk lana fin egiten dugu, zaborra sartuz barrura. Gure lana hain prekario da, badu askina bardura. Naiz eta dena ezin den utzi, beti besten kargura.
iruditzen zait gertatu dena, ez dela gure ardura. Naiz eta dena garbi ikustea, denok daukagun gustuko, goizean pasa gara hemendik ta izan dugu gertuko. Alde on bat badu auzikintzeak, geuk garbi utzi orduko. Jendarte honekin behintzat ez dugula nasekula galduko. Galdetu nahi det baina etxean, zeintzuk egingo dituzten. Kalean berriz dena da zabor, beti puzten eta puzten. Hau ona izan daiteke jone, badet aski aurre ikuspen. Kalea garbi dagoenean, inork ez kaitu ikusten. Ta aldaketa klimatikoa eta natura aipagai. Oiei buruz hitz egiten da potolokeriaz non nahi. Gero ordea ezkara espaloi bat garbi mantentzeko gai. Zabortegiak gainezka daude eta kaleak ere bat. Arazo hori izan daiteke, beraz lehen mundukoa. Jende asko da gaur ikusteko, pasadenan lekukoa. Langilea naiz, ta etxeko andrea, dena daukat gertukoa. Kanpoko alen egin deteta, orain etxe barrukoa. Berazuk orain etxean ere egin behar duzu buelta. Nik alakorik ez dut egingo rumba bat badaukateta. Bitartean naizta lortu nahi dugun ongizatea oreka. Segi dezagun gure problemak alfombrapean gordeta. Maialen eta Miren, Fikobako aparkalekuan zaudete. Gazte batek Irundik Hendaiara autoz pasatzeko eskatu dizue. Elkarri begira zaudete.
Santiagoko zubia dugu, gizarte honen ikurra, arrazismoak eta diruak, aspaldiorik gailurra. Kotxe barruan sartu dezagun, jarri dezagun muturra. Ze poliziari aspaldi galdu geniolako beldurra. Poliziari aspaldi galdu geniolako beldurra. Fiko ban gaude eta gazte batek egina digu galdera, ea pasako ote genuen hemendik beste aldera. Zuzi ur zaude baina ni dudan, ez atzera ez aurrera. Bi muga ditu ze muga bat da, nik duda egitea bera. Bi muga ditu ze muga bat da, nik duda egitea bera. Baina gazte bat etorri zaigu, hain zurbil laguntza eske, eta ez ditut miren ulertzen zure kezka eta eske. Ta poliziak harrapatuta lasai geratu zaitezke, total ziegan 11 ordu ere ez dira hainbeste. Total ziegan 11 ordu ere ez dira hainbeste. Ziegan 11 ordu luzeak izan daitezke ezala, baina goazen eta patuak gaur erabaki dezala. Autoan goaz ta izerditan bustia daukat azala. Zergatik nago gaizkia egiten ari bagina bezala. Zergatik nago gaizkia egiten ari bagina bezala. Ta azkenean muga gubiok hain lasai dugu igaro, poliziari biak eginaz, enbido eta hor dago. Honen azala oso beltza da, bai gaua baino beltzago, baina eskuak garbi ditugu eta oso lasainago. Baina eskuak garbi ditugu eta oso lasainago. Gure eskua urrak zuriak dira, ta beltzenak antzerako. Gaur autoan bat eraman dugu ta badaude beste asko. Ta zeinen arro gauden bi gubiok eroien antzera bapo.
zer eta egun pertsona soil bat lagundua dugulako. Zer eta egun pertsona soil bat lagundua dugulako. Eta hemen, holtzan, holtzakidean artean nola sentitu zarete, nola sentitu zara? Ni personalki oso ongi. Zagin nola esan, nien saio hau tokatu zitzaidanean, ba, oso pozik sentitu nintzen. Eta boste makuberekin kantatzea Euskal Herriko final aurreko baten, ez dakit noiz bai gertatu, ez dut uste. Hiru Lapurta Relkarrekin tokatzea, ez dut uste inoiz tokatu denik. Eta, ba, baneukan eguna berezia zen sentipen hori, ez? Bazegola zerbait hor airean bersoa zaragokoa, ez? Eta gero, pos, uste dut, giro ona eukigula gure artean, eta saiatu garela elkar animatzen, eta, bueno, ba, alde hortatik ez daukat inungo pegarik. Eta horrengo geltokia sustrai baiena duzu? Bai, bueno, badut sentipena, txapelketa honek fiskat nire bizitzaren etapa ezberdinetan tik nara mala. Zubi hau, muga deitzen duten zubi hau, ba, nire amatxiren sukaldeko lehiotik ikusi dut haurtzaro osoan. Baionan ikasi nuen, Baionan egin nuen institutua, Baionan fakultatea, Baionan jantzi ditut bitxapel, silabakoak, ez dakit niretzat plaza importantea da, ez? Eta, bueno, poza ematen dit geltoki urtan gelditzeak. Eta, bueno, are poz gehiago horrongi egin ezkero, nire bizitzaren hirugarren geltokira eraman nazakelako txapelketak, ez? Gaur egun Iruñan bizi naiz. Eurkez ustrai baskarrik asko. Zuei. Jone eta Maialen, sendabelar ikastaro bat egin duzue elkarrekin. Ukendu bat egiteko, belar bila aterazarete mendira. Jone, Maialen, bidean ikusten duen edozein belar jasotzen ari da. Ni oraindik izen ta espeziei bueltaka, nire apunten kuaderno hori aterata, ta zu hau eta beste hartuz tikitaka, asunen bat hartzea baino ez zaizu falta, asunen bat hartzea baino ez zaizu falta. Kuadernoa uztea duzuzuk onena, nik badakit itxura, badakit izena, beti izan naiz fana ni Asterixena, ta panoramixekin ikasi dut dena, ta panoramixekin ikasi dut dena. Panoramix zen druida kasi perfektua, ta naizta ustez dena duzun ulertua, nola dena duzun hor sortan aletua, egingo dizu efektu ta kontraefektua, egingo dizu efektu ta kontraefektua. Lasai egon basora etortzen naiz
usu, hemen golarre denak nereak dituzu, zerbait prestatu dut talasai egon aizu, total lehenengo zuk probatuko duzu, total lehenengo zuk probatuko duzu. Agintzen ere asialakoren baten, panoramis asteris dena duzu ematen, dena dakizu hau eta bestea esaten, ikastaroa igual zuk eman zen ezaken, ikastaroa igual zuk eman zen ezake. Baina enaiz ausarta naizka nahiko koldarra, arasko bildu ditut dauzkat barra barra, izena ere ola du senda belarra, ola izena badu ezin da izan txarra, ola izena badu ezin da izan txarra. Sustrai eta Miren lagunak zarete. Sustrai, etxean erreforma egin nahi zenuen, eta Miren voluntario azaldu zen zuri laguntzeko. Hasi da lanean eta ohartzerako behar etzen horma bat botatzen ari dela konturatu zara. Dena egiten duzu zuk lagunen alde, beti baitzaude gertu, gainera de balde, baina utziko duzu alaxe bazaude, gure laguntasuna zutaberik gabe, gure laguntasuna zutaberik gabe. Mazarekin hasita piztu zait odola, eta horma bota dut galdu dut kontrola, salata sukaldea batu ditut ola, ezin duzu ukatu hobeto dagola, ezin duzu ukatu hobeto dagola. Etxe bat ikusten nun, ederta amesti, ta ezerezean utzi dit bat eta ez bi. Ola konturatu naiz, minkor bezain ez di, merkea beti atera oidela garesti, merkea beti atera oidela garesti. Ba ez dakit badaukazun, hau ordaintzeko lain, utzi dizut moderno, utzi dizut apain, minimalist estaila utzazu nere gain, ze honi open concept deitzen zaio orain, ze honi open concept deitzen zaio orain. Ta
orain dator adar jotzearen txanda. Zer egin behar dut nik obra ontatik landa. Aizu miren nien aiz urkuluren banda. Enauzuen gainatzen inglesez esan da. Ez nauzuen gainatzen inglesez esan da. Ingelesezko hitz denak ezin dira zenba, PNV-ek luzea daukata zerrenda, baina laguna gara eta sustrai benga, Euskadi auzolana atera merienda. Euskadi auzolana atera merienda. Sustrai eta Ane, senide bana duzue kartzelan. Azken urteotan, elkarrekin joan zarete 100 kilometrora bisitan. Sustrai, gaur Anek telefonoz deitu dizu, bere senidea Euskal Herriko kartzela batera ekarriko dutela erranez. Daukateltzea egosten, ez dut gezurrik erosten, naizta zurean neretzat ezten, Ane eragozpen, nabari dut zainak osten, ta arteriak izosten, baina bizitzak erakutsi dit, bestengatik posten, baina bizitzak erakutsi dit, bestengatik posten. Kartzelako alderdia, zepo barruko erbia, orain artean batera bota, degu izerdia, aigu bion sinergia, bihurtzen da energia. Nik poz handia daukat gaur baina, soilik poz erdia. Nik poz handia daukat gaur baina, soilik poz erdia. Nola asmatu formetan, egonez onez honetan, baten kaltea besten mesede den bizi honetan, nerea noiz dator bueltan, zurea hemen da bertan, beti galtzaile irteten gara, konparaketetan. Beti galtzaile irteten gara, konparaketetan. Bada nahiko barne ekaitz,
Konparaketa ta bekaitz, zuk esan dezu sarri askotan, egiten dute gaitz, laguntzeko izketa gaiz, bidea egin degu maiz. Eta zurea ekarri arte, zurekin joango naiz. Eta zurea ekarri arte, zurekin joango naiz. Miren eta Jone, minbiziaren ondorioz, bular bana kenduzieten bi emakume zarete. Miren, gaixotasuna gainditu duzue eta Jonek errandizu bular bakarrarekin bizitzeko autua egin duela. Jonek gure minbiziko garai ez dugu biziko berriz jarrita medikuek bi bular protesiko, naizta ez dugun antziko, utxune horrek betiko, ez ote digu bizitakoa gogoraraziko. Ez ote digu bizitakoa gogoraraziko. Protesiaren epela probatu nola bestela, baina ez eroso eta zeozer infektatu zela. Naiz izan den flash itzela, diotxut izan bezela, erdiarekin osatuago sentitzen naizela, erdiarekin osatuago sentitzen naizela. Ispiluari begira bihotza taupan ari da, ikusiz nire orbain luzeak dakarren diztira. Den aldatuko datira gure lanaren arira. Ni oituko naiz, baina besteak oituko aldira. Ni oituko naiz, baina besteak oituko aldira. Zu baldin bazaude pozik, arraroak izan ezik, zure inguruak ere zu egingo kontrarako itzik. Protesien zenbait fantasik gu behartzeraino kasik, baina ez dute gugan pentsatzen besteengan baizik.
Baina ez dute gugan pentsatzen, besteengan baizi. Badaki, ezagutu, zaitu dela. Badaki. Gari bertxelari txapelketa nagusiko argazkiak ateratzen dituzu, zenbat urtea aramazu lan horretan? Hirugarren txapelketa bertsozale elkarteantzako txapelketari argazkiak atetzen urte asko. Eta nolakoa da jardun hori, nolako argazkiak lortu behar dituzu? Uf, ba, egia da, kuriosoa da, ze berez bertsolaritzak ez du argazkitarako ematen. Argazkia oso geldia da, dire sei lagun zenategia, baino gezurra da, dire bi asko jota zutik edo banaka, geldirik mikrofono baten aurrian, beraz, hori egin behar da, alde batik dago dokumentazio punto hori, ez da, esatia, bomba, talde guztiak banakako bakoitzei argazkiak atera, baina gero zerbait gehiago egiteko beti izaten dugun gogo hori, edo nik behintzat izaten dugun gogo hori, baina bueno. Eta baduzkazu zerrikituak hortako. Bai, bai, ematen du, ez da, ba, beti dago, ja ez kantatzen daudenean, ba, beraien begiradak, beraien keinuak, espazioa, lekuak, nik zut, nahi baldin baduzu beti dago zerbait, beti dago sorpresaren bat, beti... Zagin, neri asko gustatzen zaita adibidez, egia da igual da lan bat egin honen ingurua, baina da bertolaria mugitzen dagoen momentu hori gustatzen zaita, ez da? Hasierako holtzarako bide hori, edo kartzelatik, ganbaratik esan beharko nuke orain, ganbaratik eszenategirako zati hori, ez da? Da bertolaria mugitzen dagoen momentu bakarra. Eta zu, saio batera zoazenean, zer da egiten duzu lehenengo gauza? Lehenengo gauza egiten da, galdetu nire tokia zein den ordenagailua jartzeko. Baina lehenengo gauzaten da, iritsi eta ikusi espazioa, ikusi argila, ze berez da neri interesatzen bi gauzak, baina gero ere punto batean ez dakit, ez dakit usaitu esan, baina bai da saiatu ikusgarria ez den edo bizuala ez den beste horreri zerbait atetzatea. Bueno, saio honek ze eman diezadaket, ez triktoki bizuala den hortaz aparte. Horten adibidez, finala, Beketik Nafarroaren ara pasatu da, hori pizgarri bat izan daiteke zure. Bai, niretzako bai, niretzako bai, niretzako Beken lehenengo urtia oso potentea izan zen, espazio guztiak, neurri hori, ordena zen handia, jende asko zonalde guztitan. Neri bintzate leku berri bat izateak eman ditu horlako pizgarri bat, neri guztatzen zait, ikusiko du aber nola ematen duen argazkitan. Kalean zoazela, haren ahotsa entzun duzu. Hunkitu egin zara. Urteen joan ez nire, ingurua horren antzu. Aitari minbizi batek, behin egin zion mehatxu. Amaika diagnostiko, eta esperantza faltxu. Ta minari aurre egiten, enabil horren altxu. Kalean zehar nijoa, astiro botaz bi pausu, ta bapatean egunon, atzetik esan didazu, zure betiko ahotsa, timbre grabe eta basu, ta azkenean biburua, biratuta etzarazu. Ta azkenean burua, biratuta etzarazu. A
amaigabea delako. Dolu baten espirala, berdintxu zaizkit astelen, domeka zein ostirala. Ta iruditzen zait kaleak, ererantzuten didala, dena udazkentzen eta, ostoz erortzen doala. Gizonaren ganantz biraz, begirada bere ala, nahi gabelez eskeni dit, bere irripar zabala, olion arrutzen hasi zait, sabel parteko azala, berak ere ezagutu izan banindu bezala, berak ere ezagutu izan banindu bezala. Kalean zoazela, haren ahotsa entzun duzu. Unkitu egin zara. Gora berasko izaten dira bizitzaren erliebean, inoiz edo behin azteraino, jende garela jendean. Keinu bat egin didazunezzuk, kartoi artean ikusi zaitut, hortzak harturik mendean. Garai batean klasekideak aprobatzeko xedean, orain bizitzak kokatu gaitu, bakoitza bere fedean. Klasekideak ginenak lehen, orain hor zaude, eta ni hemen, zuzurean ni nerean, baina ez klase berean. Azala oskol bilakatu zait, ta trikutu zait sabela, nere barnean pentsatzeraino, ustu behar nuke sakela. Ezin direnak inolaz bete, zoritxarrean ez alzarete, zu eta zure kapela. Igual pintxo bat ordainezaken,
edo ordaindu otela, zure ahotsa gogoratzean, ume garaian bezela. Urbildu ondoren zure ertzera, buru makurka joan naiz etxera. Gaur badakit dena dela, niere izan nintekela. Irungo Harrera Sareko kidere bat zara, Garik, zer da? Bueno, Irungo Harrera Sarea da, batez ere Afrikatik, Europara edo Estatu Espainioletik, Espainioletik gora, Frantzia, Alemania, Inglaterra dihoazten etorkinei esku bat botatzeko sortu zen sare bat. Eta hasi ziren polizia frantzesa, orain dela lau bat urte edo, vigilantzia hori gogortzen, eta konturatu ginen Irunen hasi zen jendia saltzen, batez ere Saharar azpiko etorkinak, nora ezean edo muga ezin pasatu eta Irunen gelditzen zirenak. Eta ba guztioi esku bat botatzeko talde bat da. Zergatik da garrantzitsua edo beharrezkoa? Bueno, ba, beharrezkoa da, jende gizaki multzo handi bat dagolako bide bat egin nahi duena, bide bat egin behar duena, eta kontrol polizial bat dagolako bide hori ostopatu nahi diona. Orduan, garrantzitsua da, jende horrek bidea jarraitu alizateko, jende hori besan duena, bizi nahi duen jende bateri esku bat botatzeko. Zu argazkiekin lanean egon zara, Afrikatik datorren jendearekin nolako esperientzia izan? Oso potentea da, jende bat da, dena utzi duena atzian, edo asko utzi duena atzian, aurre berri bat bilatzeko. Saiatu naiz ikasten, saiatu naiz iruditan jasotzen, batez ere kontatzeko. Gero, nik argazkiak egite ditut kontatzeko eta beste jende batek ere ikusi dezan, ikasi dezan, nik ikusi duan guzti hori. Hau, Santiago Zubia, baita Behobiako Zubia, esiri gabeko mugak dira. Hori nola jasotzen duzu gero argazkietan? Bai, bueno, esiri gabeko mugak dire, baina beraientzako berdin-berdin pasatu ezin dituzten mugak dire. Orduan, ez zaitu horren beste inporta mugaren gogortasuna, esiak saltatza, hori ere bai, ez da hori ere egin dut, baina inporta zait gehiago beraien jarrera, beraien nola egiten duten, ba, gau ez egin dut argazkiak muga pasatzen, egunez badaude, egunez poliziak gelditu egiten ditu, orduan da, hori, ba, poliziak nola vigilatzen ditu, beraien nola saiatzen diren. Uste duzu noiz baiten muga, esiri gabeko mugak ere kenduko dire? Zaila egiten zaite alakoa imaginatzea, ze badakit jendeak nola pentsatzen duen eta jende asko dago mugak jarraitu desan nahi duena. Baina, bueno, badut esperantza aldatuko dena, eta badakidana da, muga egon edo egon, muga kontrolatu deskontrolatu, jendeak alde batik bestera pasatzen jarraituko dula. Jendeari pasatzen utzi nahi etzaion leku bat, baina jendea pasa egiten da. Beraz, gogortu edo ez, gogortzeak dakarrena da, beraien pasatze hori zailago egitea eta beraien sufrimendua aldatzea. Baina beraien pasa ingo dira. Harrera herri izan nahi eta barrera berrien mugak. Apokalipsi abisuak ta gasodietako fugak, fasismoaren hasi berriak, euskaldunon zarmindurak, naiz bertso batek nekez irauli munduaren egiturak. Kantatzea da behintzat isilik, ez gelditzeko modu bat. Kantatzea da behintzat isilik, ez gelditzeko modu bat.
jo, ba, oinen txate burure duten. Ez teku gupe bertoskolako inor horre hongo danik, orduen, ostian, tokeko san zeu zerreitia, ba, etxate oin okurri duten zerribiniko neuten. Nik uste dut eitxekotan inbiogula bat, balioko dagoena jende askontzat eta erberera beriko guna saio askotan, zer ez dela, oza, non zua darla bida. Espero digun beharko dagoena saio danetan. Pankarta ziurrenik egin egingo nieke Manetxe Agirre eta Pero Arrategiri, ba, Arabarra bidelako eta beti gureari animoak eman behar zaizkiolako. Eta ez da izan jarriko nuke, baina ziurrazki gora patata edo olako zerbait. Nahiko nuke pankarta hori hartzea aurten Iruñeko finalean ongi etorri Nafarrak finalera, ez? Bersolariari zuzendua. Jo, egingo nuen noizbait ez dut gogoratzen, baina bueno, txapelketanetan bazalantzari gabe egingo nuken pankarta da hau pasaioa. Edo ez dagoen norbaitei pankarta bat edo lakserra. Hori polita da, haupa ekin ez arpian. Edo aiza txapeldun edo lakserra. Jarriko nintuzke nik eutxi goiai, eman eurra eta astindu bazterrak. Landako gunera itzuliko da txapelketa nagusia azaroaren 12an. Leku ezaguna bertsolari eta bertsozalentzat, 2017an bertan jokatu baitzen final aurrekoetako bat. Kristalezko eraikinean kristalezko sabaiak izan zituen izpide Miren Artetxe Hendaiarrak bere hasierako agurrean. Sakon arna sartuta berriz foko pera, ta ze poza landako goraino bete da. Plaza oberik eska oteliteke ba, horrela ilusioz nola ezatera. Horma garden arteko eskaparatera, kristalezko sabaian kaskas egitera. Baratorrela, txetxe, baratorrela! Iritsi naiz, kaixo. Kaixo. Ideia, zergatik zatoz patinetean, komunitatea. Barkatu, trotinetan eta eta nolatan zatoz trotinetan? Bueno, ba, bertxozale elkartean aholkuari jarraiki, Irunera topoan etorri naiz, etxetikan topora trotinetan, eta gero, topotik etxerare horrela egingo dut. Ba, zua izan, sondi. Eta zemo saioa? Ba, oso ongi. Egubardiko ordubietan, dagoeneko atean nengoen erbinure zela, badakizu toki honenak hartzeko, zer emakizu kuadrilaren zat hartzen dut nik toki guztia, eta hori garrantzitsua da. Ez dakazu erdura makala. Hori da. Eta bertxoak zemuz? Bueno, ba, ongi, ez da, nik uste giroa ikaragarria zela, dana bete-bete eta dana gabesten, koloak egiten. Bueno, harritu nagoena eta pixka pena eman ditena da, bai, ganbarako gaian, hori izan, ez da, kalean bere ahotxe entzun duzu eta unkitu egin zara, eta inorrek ez du Xabier Ramuritza aipatu, inor ez da Xabier Ramuritzaz gogoratzen. Zu bai? Bueno, ni bai, noski, ez du, atxe. Zu letretakoa edo zientzietakoa zara? Letrak. Letra zu ere? Bai, ni ere letrapuruan naiz, baino. Ez da, gara, orain, Durangon abestu behar duten bertxolariek, badakite langa zein den, ez da, puntuen langa. Eta nik hor ikusten ditut, ez dakite, kalkulagailua edo abakoarekin edo behin kalkuluak egiten. Abakoarekin ez dina. Nola pentsatuko du bertxolari batek, orain bertxoletan 6 puntu aterako ditut. Edo orain bertxoa behin dut 10 puntu ateratzeko ezin da, kalkulori egin. Bueno, nola ez. Bertxoak egiten balin baituzte papatean hori ere egiteko eta gehiago ere badira, eh? Bueno, bakizu, saioak eman diten indarrarekin, banoa etxera, usurbilera, trotinetan gainean, eh? Eta, banoa, etxe... Atzera, baino? Bai? Bateria bukatuko zaizu. Ez, eta elektrikoa, eh? Ni autopistan sartuko naiz, tankeri eragiten, banoa, beraz? Zurla saion eta urrengo arte, eh, atxe? Venga, ideia, kontatzen bili, eh? Agur!
guztiak ezberdin balio duen xaketaulan pieza gutzakara erregeren batek diseinatua da. Estrategionek xaketaulan